Ezkerre, lehenengo gauza, lehenengo hitzak eskerrak emateko, antolatzaileei, oso pozgarria da, halako entzulego hain ugari, jendetsu eta hain kualifikatuen aurrean hitz egiteko aukera parada izatea, ez? Eta, bueno, gainera, bereziki pozgarria da Itziar Lotza horremen topatzea, duela 35 urte inguru ez dut ginen, lanean elkarrekin, da, bueno, gaur 35 urte geroago hemen topo egitea, maitzako plazera horrean. Jakina beste hainbat jenderekin jabe, baina, bueno, hau xe ezea. Bueno, nik nahiko azkar hitz egiten den normalean, eta bueno, kontua da, gaurko aurkezpenetarako dauzkat zazpi galdera, 11 ondorio, 20 diapositiba, 45 minutu, eta 4 minutu dira. Beraz, nire tartea, religiosoki, eskrupulosoki, da marterritan. Osea, hemen ikusten entratzea jena txartela bat zen egin ja. Bueno, hoxe, orduan horrek esan nahi du, diapositiba asko dauzkatenez, ba, zehatuko naiz, danetan azalpenak ematen azkain, ez informazio eta datu asko dago, eta hortan galtzea arriskutsu izan egiten ez, ba, zehatuko naiz, aldan neurria mintzat, idatzen dekarri duan testuari alik eta gehien dutzen. Ba, eta luzamen dugu gabe, hau xe diagalderak. Bueno, bat, kompetentzien bilak eran gertu diren akaretak, esangutatxoak aldira, ala ez, eta batez ere, zeintzu dira, joera nagusiak. Ez da hori da egonda, esangutatxoak diren ez dien, kompetentzietan garratzen diren bilakaera horiek, eta bigarrena, euskaraz irakurtzeko gaitasunak eragiten aldie beste kompetentziei. Alegia, euskaraz ondo irakurtzeko gai ezten ikaslea gai alda beste kompetentziatan emaitza hona lortzeko. Eta hori plantatzen dut, ze, bueno, kezka uturri bat dukogu, eta, bueno, bai, begitatu eta harakatu, eta, bueno, aztertzen hasiak gehan esparru bat. Baina, uste, gure lanarekin zuzenean dutatua. Hirugarrena, zenbaterainoko da euskararen eta ingelesaren ezagutza. Aurrera egiten du euskarak, atzera egiten du, ingelesak aurrera egiten du, atzera egiten du. Laugarren, zenbaterainokoa da ikastetxeen egitasmo eleanitzen eragina hizkuntzen emaitzetan. Ikastetxe asko dira, lehen seguruak ekotu ditu, ba, MET egitasmoak, horretaz aparte badira MET-en parte hartu zuten egitasleak eta azken urte bietan deialdi bat eginda, hor ikastetxeen kopuru egitzen nahi da, baina egitasmoiek, berriak ez direnak, ez badira dut asko, horiek nolako eragin dute, eragin hona, eta gintxarra, ingelesa edukiak, ingelesa maitzak kontua izanik, euskara maitzak kontua izanik, gaztelera maitzak kontua izanik, eta bat. Bosgarrena, zenbatera nioa da euskaren erabilera ikasleen artean. Ikasleen artean baino gehiago ikasleen euskaren erabilera. Berdin hainbat daude, ikasleak ikasleekin gela barruan, gelazkanpo, irakasleekin gela barruan, gelazkanpo, eta beste emat adirazle baitugu, arrua ikartetaren bidez, baina horren gaineko ikuspegi bat. Eta zeigarren edo zazpigarrena da ikastetxein txostenak, badakizu ikastetxein txostenak behartzizkizuegu egozen gestuko egin orduko, eta behartzen dizkizuen txosten horiek baliozkoa dira, ala ez, hobetze planak antolatzeko. Neurri zuzentzaileak, neurri osagarriak ikustetun joera jaurri egiteko, ez. Abereziki, euskaren erabilari daukenean, edota gelazgelako zein ikasleko emaitzei daukenean. Beno, diapositiba honetan asko ez ezue turik ikusiko, zeratik marrak nahiko letra txiki daude eta informazio asko dago. Hemen jasota dago evaluazio diagnostiko guztien informazioa kompetentzia guztietan. Hemen hain zuzen ere ez nire sartuko hau detailean azaltzen, baina hemen daude hauetako urte bakoitza dago 2009, 2010, 2011, 2015 evaluazio diagnostikoan emaitza dira hauek. Hauek DBH-en lortutako emaitza dira eta hauek 2009, 2010, 2015 lehen hezkuntza laugarren mailan hartutakoa. Eta marra bakoitzak adierazten du, ba, hau euskararen bilakaera, gaztelania, matematikana, zientziak, ingelesa, euskarazko entzumena eta euskarazko irakurmena. Bueno, lehenengo gauza da, aldeak, ba, plantatu daitezke eskala baten edo bestean, hau da 0-3 puntuazioan, badakizue, gure azterketak 250-ko puntuazioak eman ditu, 250-ko eskalan, 50 puntuko desbideak eta tipoarekin, eta bilakaera hori kontuan izanik, gau, representatu diteke 0-3 eskana ez atutik ikusten. Baina hori aumentua jatzen dugu, lentea fokoa jatzen dugu, berrondo gita mar zean, ikusten hemen, sekulako gora eta berak ikusten dira. Bueno, mezu nagusia da, evaluazio diagnostikoetan 2015ean gertatu direla aurreko urteekiko izan diren alderik handienak. Aurreko urteetan gertatu diren beti erratu izan dira aldaketak, ikusten dizuen bezala, gomitatzea guztietan, izan dira 2, 3, 4, 5, ekiz puntu, baina 2015-eko emaitzak, hemen DBH-en eta hemen LH-en, hor daude alderik handienak aurrek urtekiko. Eta alde hori edira,
DBHen gehien ez ere kompetentzietan dira 10.ko aldeak, eta LHen lehen ezkuntzako logara mailean 13.koa. Bueno. Dena den, ez nahiz gaur luzatuko, bai, ikustera, bai, puntua puntu, importantena joerak dira. Eta joeretan ikusten da oroan, ba, behera egiten nahi dala. Kompetentziarik gehienetan, ez kompetentzia guztietan, bai, kompetentziarik gehienetan, eta gainera alde horiek esanguratsua dira. Esanguratsua direla esaten dugunean, da estatistikoki esanguratsua dira. Eta orduan, kalkulak eginda, bai, uneko laurogeita hamasteko konfiantza mailarekin eginda, baina baita, uneko laurogeita hemeretziko konfiantza mailarekin kalkulak eginda, ba, ikusten da, aldeak gertatzen nahi dira. Horrek esan nahi du, benetan grafikoek eta islatzen duten egoera hori gertatzen ari dala, gizartean, sistemak gertatzen ari dala aldo egin, ez? Besteri da, alde horiek, ba, zergatik eta zergatik gertatzen dira, nola, nun gertatzen dira, ze aldagai lotuak, eta ba. Orduan, alde horiek, jakina, datu hori horrei buruz hitz egiteko parte, hitz egiten baldin badugu, datu fokalizatu dagoetan, alegia, ikusten badugu euskararen bilakaera, ez bilakaera bakorra beste, bilakaera generoen arabera, edo etorkinen arabera, edo iseken arabera, edo ikastetxearen geruzaren arabera, ba, aipatu ditugun 10 edo 13 puntuko gehienezko alde horiek, orotara, media batu ematen direna, ba, alde horiek handitu egiten dira. Eta hemen, esateak gau da, adibide bat, non ikusten dan, hau argitaratu dagoen, bat emat ikusten eta arrazi egiten, baina hau publikatu dut zuen, esei ere buruko horrean dut zuen, zuzten ejekutikotan. Eta hor dut, hemen esortzen esateak hon, horakoa diren, A publikoaren, A publikoa geruza horren emaitzak, behatzen den dira behatzean, amarran, omeik, amaiduta magustean, eta gainera, hau da, DBH-ko emaitza, eta goza bera, LH-ko eta A publikoan, B publikoan, D publikoan, itunpekoan, itunpeko ben, itunpeko den. Eta hor, ikusten dena da, ez esatuko zifratan, bat ematen nahi behitu, publikatu da, eta zifratan hemen komendatu ditu gero, ikusten dena da, hor aldeak, ez dira 10 edo 13 puntu den aldeak. Eta hau da, esatzeak hau, euskararen ekarri eta dibidu moduan, ez? Hau, dena duzkazue, kompetentzia publikatu da, baina hemen ikusten da, aldeak asko zaundiago direla. Asko zaundiago direla, eredu beraren edo geruza beraren baita, esatuko hemen ikusten zuen, ba, publikoan, ba, euskara emaitza funda, ondo 76 puntu, ondo 72, ondo 73, ondo 74, baina badira, 12 puntuko aldeak, bai? Baina badira, geruza baten baitan, ba, 12-25 puntura bitarteko aldeak ageri dira, denboran zehar. Eta, geruzen artean jakina, ba, badira, alde handiagoak. Zenbait kasutan, 100 puntuko aldeak. Eta, hori ja, ez da estadistikoki signifikatu gara, ez hori ikeragarria da. Ez da, hemen, ba, A publikoan, badago 76 puntu, eta hemen ba, DBH-en, eta hemen ba, D itunpekoan, ba, 175 puntu. Eta, ia, 100 puntu dira, eta LH-en, 175 puntuko aldeare egon bat dut. Orduan, no, esan egonekin, aldeak importantea direla, guztirata zenean, baina zenbait, fokalizatzen badugu, fokoa jartzen badugu, bueno, edo genero kontuan, edo egokitasunaren ikusten, ikasleak errepikatzaileak eta zera jartzen artean, edo jatorren arabera, edo izeken arabera, edo bidatzen baitu datuak, aldeak are ondia bat ere. Bueno, nola nahi ere, lehen aipatu den moduan, ba, garrantzitsuena hemen ikusten bezala joerak dira, eta idea nagusietan zantzeke joerak ez direla positiboak. Eta ez dira positiboak gaina kompetentzia eskotan. Bai? Zerratu gertatzen hori, ba, txosten ejecutiboan hainbat eta hainbat arrazoi eman ditugu, egin dira izeken arabera bazterketak, egin dira, bueno, baitu zuen analizi multivariableak eta horrelakoak, esaten da garrantzia den dagoen, egokitasunak pixu handia du, izeket ikeragarria du, eta baina badia bestalde batzuk ere egiten dutena. Baina, gaur, zentratzen saiatuko naiz, 2011-2015erako hizkuntzen bilakara. Eta hor, nire ustez bat zer eragina izan dezakeen horren gainean zentratu nahi kontra. Ba. Grafik honetan, eta horretan zentratzen hasita, ikusi behar amistago zabala, orain arte eman ditugun datu guztiak dela, aldagaiaren noizako ikuspegi sintetikoa. Baina aldagaia egorotzen dugunean, badakizue, dimentsio ezberdinak egorotzen ditugula, ez? Eta konkretuan egorotzio diagnostikoetan, hizkuntzak egorotzeko kontuan hartu da, entzumenaren frogak egiten dira, eta irakurtzenaren frogak. Bai? Bueno, hemen ikusten dena, grafiko honetan, hau da euskararen kasua, eta berdin antzera gertatzen da, bueno, ingelesean eta gaztenean ere gertatzen dutzeko zerbait. Eta hemen ikusten zuen, ba, kolore laranjaz, markatuta dagoena da, euskararen bataz besteko bilakaera, lehen, esan duan, logika, aurkezpen osoan logika bera mantzen dugu, eh? Puntu hau dira, 2009, 2010, 2011, 2012, egorgozio diagnostikoak, DBH-ko emaitzak,
eskubi aldean daudenak dira elatzeko emaitzak, eta hemen ikusten dut, ba, marra naranja nola dagoen bi marra urdinen tartean, ez? Goiko marra da euskarazko entzumeraren bilakaera, eta beko marra da euskarazko irakurmenaren bilakaera. Gau, euskarazko entzumenak ikusten da joera batzutan gora egiten du, bestatzutan bera, eta abar, baina irakurmenak 2010-tik aurrera sistematikoki beti bera egin du. Eta beti bera egin du, bai lehenetzen, eta beti bera egin du, bai lehenetzen. Eta gainera, bera egiten du, desente. Orduan, ez bada euskararen emaitza gehiago jisten da, entzumenak guien mantentzen jarraitzen duelako. Entzumena beti dago, euskarazko frogatan, entzumena beti egon da guitik, ingelesean ere eta gaztenean ere bai. Bueno, puntu batean hemen kenduta, salbuespen makarra da, hori. Bueno, eta honek, datu hau ikusita, horretik kantatzen, bueno, hemen gainera beste grafiko honetan, o, grafiko hauetan ikusi dezakezuen, beste, bueno, orain ez ditu bat horrela apestu izan, baina bueno, hau da apesteko modu bat. Kontu hartzen badu, evaluazio diagnostiko bakoitzean, DBH-bin, esateko ikasleak ze adin zeukan, 2009an, horrek esan nahi du ikasle hori dela, ba, 1995an jaiotakoa. Bai? Eta horrela egin dezakegu, ba, evaluazio diagnostikoen emaitza guztiak atera presentatu eta ikusi, nolako izan den, bilakara, ba, 1995an jaiotako ikasletatik hasi, eta 2005an jaiotako ikasletara iritsi. Kontuan izan da, urte bakoitzean, dagoen, ebolatzen da, DBH-bik ikaslea ebolatzen da, edo LH-laukoa, kentzen dugu horrela ukan urteko kurua, eta hori jaiotzen urtean arabera manifestkia eta duak. Jakina, DBH-ko datuak eta LH-ko datuak ezin dira zuzenean erkatu, ze ez dira eskala bera erabiltzen dugu, eskala horiek aldatu beharko liateke, LH-tik, LH-lautik, DBH-bira, bilakara badalako, irabazio badalako, eta hemen danak representatzen egia maila berean, baina, kontuan izan behar da, hemen gauza interesantea da, 2009an, lehen ezkuntzako laugarren mailean, ebaluatu izan zen ikasle hau, hemen, puntu honetan, alegia, 2009an, lehen ezkuntzako laugarren mailean zegoenean, hau zen, 1999an jaiotako ikaslea, hori berriz ebaluatu izan da, 2013an DBH-bin. Eta orduan, badaukagu horren bi norketa, bai? Ez ikasle horrenak, baina bai, ikasle multzo horrenak. Eta orduan hemen, bakoitzak egin bezala nahi duenak, usta, gauza bera gertatzen da, 2009 eta 2005-ostean, hemen 2009-ko emaitza hauek dira ikasle horiek izan dira hemen 2005-ostean berriro horretuak DBH-bin. Eta datorren urtean goza bera pasatuko da. 2013an LH-laun ebaluatu zen ikaslea, datorren urtean ebaluatuko da 2017an DBH-bin. Eta zer ikusten da hemen, ba oso gozein testkarriak, hauek ez ditugu gondik behar ezinako gauzak egin, baina hau hartzen dut dugu euskararen emaitza 2009-ko euskaren emaitza LH-laun zeon ikaslearen zat, lau urte geroago, ebaluatu izan denean ikasle hori, DBH-bin ikusten dugu, hemendik orainoko rekorde bat egin duela, teorian. Nik ez dakit hori den normala edo anormala. Hori den espero daitekena, edo espero daitekena baino hobea, edo espero daitekena baino okerrago, ez dakit hori. Baina badakit dena da hemendik, honea, gore egin duen bezala, badakit hemen, 2011an LH-laun ebaluatu zen ikasleak, ez duela honea gore egin. Baitzik eta egin du honea bera. Eta hor dut, hori bai dara konparagarria. Eta hor ez da gozaren zari. Gauza da, tresna diferentak izan arren, eskala diferentak abitezke eta hori. Oan, agian, hau da bilakara normala. Eta hor dut, 2009-tik amairura gertutakoa da, bereziki bilakara positiua. Edo agian ez. Hori, ba, egun erortzez dut ikastetxetan, eta segur honi baino behar bizuen hortaz. Baina, bueno, hori da, galdera interesgarri bat. Eta galdera interesgarri hori, erantzuten saiatu beharko gogun duzten, baina horretu parte badira beste galdera atzu. Gara, esaten dugu, bilakera oso diferentea dela. Eta ikusita, irakurketaren bilakera hain negatiboa dela, edo negatiboa dela oso, nik galdetzen nire gure, zeu galdetzi zuet, uste alde zuen, euskaraz ondo irakurtzeko gai ez den ikaslea, gai izango dela matematikatan emaitza ona izateko. Edo euskaraz ondo irakurtzeko gai ez den ikaslea, gai izango den, ba, zientziatan emaitza hona lortzeko, bai? Eta bueno, hori, baina segidean, behiratzen hasi gian, elementu bada, erantzunik ez dugu guen dit, baina gauza batzuk bai horretu nahi. Esateatako, behiratu dugu zein den irakurketaren korrelazioa beste kompetentzia guziekin, bai? Eta hemen dago, hemen ikusten da, etapa bakoitzean irakurketak beste kompetentziaekin daukan korrelazioa nolakoa den. Ba, esateako, gaztelaniarekin, gaztelania emaitzarekin, euskarazko irakurketa eta gaztelania emaitzaren korrelazioa nolakoa den. Eta ikusten dugu oso altua dela, 0,06 korrelazioa dela, ikeragarri korrelazioa altua da. Baina eskaina ikusten dugu urterik urte,
handitzen ari dela korrelazio hori. Eta ikusten dugu matematikarekin dagoen korrelazio ere bat 0 gustetik 0,6 erdira bitarteko dela. Oso korrelazio altua. Eta gaina gero eta handiagoa. Eta gainera ez dela gertatzen urte batean, gertatzen urte guztietan, eta gertatzen DBH-en, eta gertatzen LH-en. Bueno, nik uste horrek hausnarketa asko egiteko bide ematen du da, baina ez gaur asko luzatu kontan. Bai, korrelazioak eta olako goza astratuak ulertzea zaila izaten da, baina errazagoa ikusten, bueno, hori uste badugu hor badagoela zerbait, hemen grafiko gotan ikusten da, nolako izan den euskararen irakurketaren bilakaera urterik urte DBH-en, LH-en, eta nolako izan den gaztelaniaren bilaketa urterik urte DBH-en, LH-en. Orduan bakoitza behatu beharko luketik ikusten zenbateraino irudio egin da antzekoak, ez dira antzekoak, zein urtatik zein urtetara bai, zein urtatik zein urtetara ez, eta batez ere, zein puntuazietatik zein puntuazietara bai, eta zein puntuazietatik zein puntuazietara agian, korrelazioa altua da beko puntuazietan goikoetan baina, eta nire uste horrek, badukala, hainbat kosta dauza, eta hainbat gogoeta egiteko bideon bat dugu. Hemen daukaze, bi hoien bilaketa honakoa da gaztelanian, ingelesean, matematikatan eta zientziatan. Eta ez nahi sartuko, ba, zehazuan, bueno, kasu batzuk oso zalantzagarria dira, esatako zientziako datuak, bueno, hemen badirudi grafikoetan, honek bere egin ala, besteak bere egiten du, baina kontuan ibili behar hemen, oso kontu zartu behar dira, ze zientziatan dakizuenez, hiru puntu bakarrik, euskara gaztean eta matematika urtero egorotzen ditugu, baina zientziak egotu ziren 2000-an, gero 2000-an eta 2000-an. Baina 2000-an erabilitako neurketa modua ez zen izan 2000-an erabilitako berbera. Lehen paperean zen, orain ordan agaiuz da. Lehen egiten kopurua ez zen berbera izan, eta denbora, erabilitako denbora 2000-an ez zen. Baina, bueno, behatziko eta amagusteko ebalatzeko modua, nahiz lehen paperean zen, orain ordan agaiuz da, antzari hau dute eta, bueno, hor, bala dute. Dena den, gaur, ez zeiten beste interesatzen gaur, hauetako elementu bakoitzean sartzea, bezik eta apuntatzea ikustea, eta zure bat txostenak ikustea dituzuenean edo, bueno, ba, elementu egin kontuan izatea ez dagoen gogoetarako eta bat. Bueno, esan dugun bezala, lehenko galderari edruko nioke berriz ez, ia eragin hori zenbatekoa den ez den da, hau zerratik handu batera, ba, badakigulako, zateako, pisan, ez dugula ikusten pisako frogetan 2002-2002, 2002-2002, ez dugu ikusi horrelako bilakaera negatibori. Baizik eta bilakera positiboa dira. Eta zer hartatzea PISA eta ebaluazio diagnostikoan artean? Bada alde bat oso importantea eta da, PISA-n frogak egiten direla etxeko hizkuntzan, ez eskolako hizkuntzan. Baizik eta etxeko hizkuntzan egiten dira. Eta ebaluazio diagnostikoetan ikastetxe gehien ala erabakitzen dutela, ikastetxeak erabakitzen du ze froga zenetan egin, eta ebaluazio diagnostikoetan froga egiten da ez etxeko hizkuntzan, baizik eta eskolatze hizkuntzan. Eta zer hartatzen da? Baren sailburuak aipatu duen bezala, ba, eskola ereduak, normalean eskola hizkuntza da, D ereduan eta D ereduan nagusiki euskara da, D ereduan duari gabe, A ereduan gaztelania, baina horrek esan nahi duena da, gero eta ikasle askoz gehiago direla, etxeko hizkuntza gaztelania izanik, frogak euskaraz egiten dituztenak. Eta orduan horrek uste du, badukala, ba, eragin zuzena emaitzetan. Bueno, dena den, badakizue, egunotan, justo joanen astean hasita, egiten egia, IEA da hizkuntzaren mendua goratzeko nazioarteko elkartea, ba, IEA-ak egiten du PIRS azterketa, hori da lehen ezkuntzako logarren mailean, irakurketaren gainean egiten den azterketa sakon da, horretzak kostenera eta bono. Justo hemen aurten partartzen egia ebaluazio horretan, 50 ikastetxeen, ikastetxe publiko eta itunpekoekin, eta eskatu diegu, eta hori egiten egia, irakurketako frogoi egiten dira etxeko hizkuntza. Baina eskatu genion, IEA-ari baimena, eta nire uste bakarra da mundun, de hecho, eskatu dute, maitza horiek datorrenetan izan duten jardun libertzuan arpezteko. Eskatu genien baimena, lehenengo egunean froga etxeko hizkuntzan egiten duten ikasle berberek egiteko urrengo egunean froga hori beste hizkuntzan, etxekoa ez den beste, eskolatze hizkuntzan edo berenta denean, bestean. Eta horrek emango dugu gukera, sistematikoki froga bera ez posan ikustimera da, zainbar ikustimera da, froga bera lehen maitzak izateko ikasle berarekin froga hizkuntza batean egin, ala bestean egiten denean. Hori datorrenetako izango dugu horren ondorioa, bueno, de hecho, datorrenetan dukatzen da horren aplikazioa, eta ikusiko datorren horretan horren emaitzen dagoa dira, ikusiko dugu horrek ere, ba, gogoetan etarako, ba, elementu behar dugu. Bueno, eta beratzen zaizkit, hogeita bost minutu. Bueno, hemen negoziatzen nahi garen minutuak. Bueno, beste datu bat,
Bueno, beste kontu bat irduko dugu. Eta beste kontu hau da, izkuntzen bilakaerari, eta baina jarruko aldiago, ba, gogo ez dutani ustez, izkuntzen rata ere integral bat integral bat dela. Bueno, ba, hau ikuspegi integral bat integral bat emara ideok, da, bai. Zer esan nahi du horrek? Ba, horrek esan nahi du, batera aztertuko ditugu hemen, oain ikusten nahi gian ala hemen, batera aztertuta nolakoa den euskara, gaztelania eta ingelesean araubidean jarretako hizkuntza helburuen betetzen maila. Baina ez euskara denak alde batetik, gaztelanian era beste alde batetik eta ingelesean beste alde batetik. Hemen dago, batera hartuta euskara, gaztea eta ingelesa. Bueno, txostenean, txosten ezekutiboan esartuko, baina irurgoita bost, batean bat interesatzen zaio, ba, irurgoita bostgarren horrian dago erreferentzia, zein den araubideak ezartzen duena, eta bon, azken finean da, nagusik bi kontu dira, ba, euskara eta gaztelanian menderatu behar direla, hola, korrek esaten nahi ez, baina hor da euskara legean, eta zean hartzen diaren helburuak. Euskara eta gaztelania menperatu hartu hori gai izan behar horiek ondo egiteko eta erabiltzeko. Bai? Orduan, horren aritik, egingo ditut horrengo azalpen. Bueno, eta ingelesean, lortu behar dela, gero ditatzen hori 2010 osak ez gano, 2007, ba, behar maila, edo den, baina komunikazio gaitasun bat izan behar dela, baita ere ingelesean. Bueno, hemen bildu dana grafiko honetan zer da? Bueno, ba, ardatzaren eskubialdean gorriz pintatuta dagoena da, zenbat ikasle uste dugun gainditzen dutela hasiera maila hori. Justitzen esan, zenbat ikasle diren jarretako helburua betetzen direna. Eta konbentzio moduan hartu dugu, analisi hau egiteko, ebaluazio diagnostikoan hasiera maila gainditzen duten ikaslea direla jarretako helburua betetzeko gai izango direla. Bakizue, ebaluazio diagnostikoan puntuazioa lortzen ditugu, baina hortz aparte, txelkatzen dugu puntuazioa nabera ikaslea hiru mailatan. Hasiera maila, erdiko maila eta maila aurreratua. Bueno, hauek izango lirateke, eta zenbat ikasleek lortzen dute maila erdikoa ala maila aurreratua. Bai? Baina ez euskaraz bakarrik, euskaraz eta gaztelaniaz eta ingelesaz. Eta bueno, eta hor, aldera hori interesgarria hori, emaitza da interesgarria bat. Zeratik, DBH-en 2011, ba, bueno, eta hori egiten dugu 2011, 2013 eta 2015 analizia egin, baina hemen konparatu da 2015 bilakaera. Badak izalako, ingelesa ere ez da urtero ebaluatzen, ebaluatu genuen 2011, ebaluatu da 2013, 2015 eta 2017 ebaluatu da. Beste olako gauzak egiteko aukera ematen dut. Bueno, orduan, zein da ondorioa? Ba, hartuta 2011 DBH-ko emaitzak hartuta, 149,4 gainditzen dituela euskara, gaztelania eta ingelesa jarritako mailetan. Alegia, hasiera mailatik gora daude ikasle 149,4 2011 DBH-ko. Eta 2015 49,4 hori jaitsi da 51,1. Bai? Bueno, hau dena jakina hemen ez da batzuk ikusten dituela apuntatzen gauzak. Hau dena beti ebaluazio diagnostikoa zaigea. Ebaluazio diagnostikoa urtean, nire inpako dauta. Gutxinez 10 aldiz entzun diota azalpen publikoetan. Hori dela guk egun batean egiten dugun argazki bat, eta ez irakasleek urte osoan daukaten bideo. Bueno, bai, argazkiak argazki, argazki bera da guztientzat, eta balio ematen badiogu, ba, balio ematen badiogu, gotzu honetarako eta txarretarako. Eta hor dut, horrek ez duzen nahi ikasleak ez dakitela, nik esatet egun horretan, egin duten froga horren arabera, ez dutela hasiera maila gain ditu. Hori azkena egizena, ez euskara ez dakitenik. Gero, de hecho, zenbidetutan kontrasen ematik usikoa eta kontra esan edo, nire uste dut beste azartu nati izan zerken zerbait. Bueno, kontua, erakuspe interaktzi behiratuta, ba, 149 lortu zituela, behin zituela, hiru hizkuntzak, 2011 DBH-en, eta 141,1 DBH-en 2015. LH-en, lehen hizkuntzako laugarren mailan, 162 egin zuten, DBH-en baino gehiago, alegia, 2011, eta 2015 laburte beroago, 146,7. Bueno, hor, esan, bueno, DBH-eko gora baino beha da LH-en, bilaken hau beha da, baina, bietan ikusten, Amerikatik amogostea, etxera bat dago. Eta, interesatzeena bestea da. Gau, gorrian daude, hiru hizkuntzetan helburua lortu dutenak. Baina, urdinean daude, bi hizkuntzetan. Helburua lortu dutenak, bi hizkuntzetan. Berdean, hizkuntza bakarrean lortu dutenak, eta morean, ba, ez da gitu, pasioarekin zer ikusi daukan edo. Morean dago, hizkuntza bakar batean ere, helburua lortu ez duena. Gau, hemen, laurogeita, 2000-an, inolako hizkuntzatan, ez euskaraz, ez gaztelaniaz, ez ingelesez, helburua lortu ez zituztenak, DBH-en zian 4,6, gero dira 1,5, LH-en 6,3, eta gero 5,5. Bueno, baina interesgarria da,
bi hizkuntza, ala hizkuntza bakarra, alibitzen dutenetan, zein den hizkuntza hori? Osa, bi hizkuntzetan zara, ingelesa eta euskera, edo euskera eta gaztelania, edo gaztelania eta ingelesa. Eta kuriosoa da, ba, lehen ikotu dituen, gutxi gara, uneko berrogeitan bat, uneko irurogei, inguratik, bi hizkuntzetan helburu lortu dituzten horrengo kopuru hau, uneko 19,9, 26,9, 12,2, 16,8, hori dira da, gaztelania eta ingelesean helburu lortu dutenak. Beraz, hemen bakoitzak ingo du nahi du nire kopeta, baina emaitza horiek izanik, nik esango nuke, gaur bakoz premia larriagoa ditugula euskarekin ingelesarekin baina. Honek ez du esan nahi, ingelesa atzeratu behar denik, ez sustatu behar ez denik, ez orduak doan behar ez denik, baina nik esatena aldea ikeragarria dela bataren eta bestearen artean. Bai? Eta hor hemen, honek esan nahi dena, hiru hizkuntza benitzeko egiten dira, 10-9 gaztelaniaz, 10-8 ingelesez, eta 10-5-6, eta LH-en 10-7 euskaraz. Bueno, honek matiz asko dauzka, osea, hemen titulartik garago, ba, asko matzatzeko ez, no? Ala zela, eta datua, dagoen nabak ez edar. Hirugarrena, eta zer, nolako eragina dute emaitzetan elaiztasun egitasunak? Bueno, ba, elaiztasun egitasunen emaitza hemen jasotzen da DBH-erako, eta hemen LH-erako, eta hemen daude ikasitza zerkatu ditugu lau multzotan, no? Bueno, lau multzotan ez, bost multzotan, baina batzuk behian dauzkazuen. Hemen dago, behian dauzkazuen taula hori da, elaniztasun egitasuma dituzten ikastetxeak. Eta hori dira, ba, more argian, edo ez dakit arrosa, more ez dakitze kolorean, hau, hemen ageri dira, inolako hizkuntza elaniztasun egitasumarik ez daukaten ikastetxeak. Bai, ikusten ez duen bezala, ba, gehiena dira, bai publikoan, osea, publikoan, osea, ikastetxe gehienak dira LH-en daudenak, hau hau dira LH-eko datuak eta hau DBH-eko datuak, ez? Bueno, ba, DBH-ekoen artean, gehien ikastetxe gehienak dira, elenizasun egitasunak, bueno, ber, kategoria bat dut, bost kategoria daude, inolako egitasunik ez dutenak, bat, bi, bakizu azken bi urtetan deialdi egin dela elenizasun egitasunak aurkezteko, bada, bi urteetako deialdi batera aurkeztu diren ikastetxe aldean, hemen daudenak, haue, urrengo kategorian daude, bi deialdi horietan parte hartu duten ikastetxeak, bai, hemen gehiengoa direnak, ba, DBH-en hori dira multzorik kopurutxoena edo multzorik handiena, bai? Eta hori da, itunpekoen eta publikoen artean dauen aldea ikeragarria da. Hemen daude, publikoetan 20 ikastetxe dira badirenak, eta itunpekoetan, ba, 125 oso ezpan dago, bai? Bueno, kopuruak, departamentutik ganako kopuru dira, nire segundo dagoela, eta horiekin lan egin dugu, bai? Dena den, badako zabantza bat, eta da, hemen hain ez datuak, honen arabera eskotatzen, baina honekin ezin da esan, ebaluatu ditugun ikastetxe horietan, ebaluatu ditugun ikasle guztiak, direnik elenizasun egitasun horretan parte hartu duten ikasleak. Hori jakiteko mugurik ez dago, eman diguten datu, baina hor dut, datuak datu eta muga hori dela kontuan izanik, eta hori guztientzako da, zelgapena da, inolako egitasun horiek ez duten ikasetxeak, deialdian, bi urtetako deialdean, urte batean parte hartu dutenak, bi deialdietan parte hartu dutenak, urdin aldiz dauzkagu met bat edo met bin parte hartu dutenak, oso gutxi dira horiek, met bat edo met bin bakarrik. Eta besteak dira, urdin ilunan daudena, met bat edo met bin parte hartu eta elenizasun egitasmoetan ere parte hartu duten ikastetxeak. Eta zeintzu dira egitasmoak, bueno, ba, hemen, hoi zeintzu dira emaitzak, ba, emaitza oso garbia da. Hau da, euskara emaitza, gaztelan emaitza eta ingeleseko emaitza, DBH-en, euskara, gaztelan eta ingeleseko emaitza, LH-en. Eta ben ikusten da, dudari gabe, elenizasun egitasmoak kasu bat alde bat erautzita, oso goza, sesgo nabarmen daukana, baina, bueno, kasu gehietan ikusten da, euskeran, zein gaztelean, zein ingelesean, emaitza desente hobea, eta desente hobea diogunen da, 245 puntutik, ba, 260 puntu da, bitartan, 245 beti gora, bitartan, 10 puntu baina hori aldea dagoela, elenizasun egitasunak badituzten ikastetxe eta ez dituztenen artean. Bai. Orduan hori, da, datu importante bat. Beraz, hori horrela izanik, lehenengo ondorio begibistako bada, bueno, ba, lehentasun bat izango dela, egitasmorik ez duten ikastetxe guzti hauek, ba, egitasmoa izatea, zatik, hauek dira, de publikoan badira DBH-en, 90 ikastetxe egitasmorik ez duena, 2015-ean, horiek jetxi dira,
ba, bost arte, oso bilakera oso positiboa da honen, eta LH-en baziren, osea, LH-en badira, hemen, barkatu, 250-tik gora, publikotan, egitasmorik ez dutenak, eta itunpekotan, ba, zera, 10 ingurura, ez? Bueno, orduan, esan ikastetxe asko direla egitasmorik ez dutenak, eta orduan, ikusita, egitasmoa baduten ikastetxen emaitzak asko zo direla, hiru hizkuntzatan, ikusten da baina, ba, lehentasun bat izan beharko litzateke, horiek, ahalik ez azkarren duten programa edo egitea. Bueno, eta bestetik gero, nuna dut aldea, bueno, ba, normalean, agertzen da, bi deialdietan parte hartu dutenak metekoak barne, ba, direla, maitza hobi dutenak ingelesean, hori esan horrena, euskera nire, eta gaztelan nire. Zagun, bueno, badaude aldeak, hemen nerezu detalle diokin, ba, ikusi gara izan gotu zuen, baina, bueno, hor, badaude. Bai, hori da. Bueno, nik uste eta edaburri zuize da, egora, ez dutenak, baina, hobea, badutenak, eta badutenen artean, ba, nore zateko, lehenzasun egitasmoa bi urtetan parte hartu dutenek, ingelesean rezik emaitza hobea, meten, metekoa dira LH-en emaitza hona izan dutenak, eta DBH-en aldiz besteak. Bueno, gero, beste kontu bat. Beste kontu bat eginda, bueno, a ber, beste aldagai bat, informantea dena, kontuan izatekoa da, hemen aipatu ditugun elearizasun horietasmo horiek askotan gauzatzen dira, ba, zein gai ematen den hizkuntza bakoitzean, eta zein momentutan ematen den hizkuntza horretatara. Osa, zein gai ematen da, zein mailatan, zein hizkuntzatan. Bueno, hainbeste hainoko detailean sartu gabe, hemen daukezue grafikoa guetan, dagoena da, jasota, hau da, euskararen, hau DBH-ko datua da, LH-ko ere badatua gu, baina hau, euskararen emaitzak nolakoa diren, ikastetxen ereduaren arabera, kontuan izanik ikastetxe horretan ematen den euskeraz edo euskeraz irakasteko baten den orduko puruen arabera. Gauza bera gaztelaniarekin eta gauza bera ingelesarekin. Zer ikusten da hemen? Ba, ingelesaren ezagutzen, ingelesaren emaitzetan eragin zuzen-zuzena duela ematen den orduko purua ingelesa irakasteko edo ingelesez irakasteko ostean gero horren ondoren lortzen den emaitzarekin. Eta hori gertatzen dela A ereduan, B ereduan eta D ereduan, eredu guztietan. Gaztelanian ikusten da ezetz, ez dago inolako eraginik. Osea, ordu asko ala gutxi eman, ez dago inolako eraginik emaitzetan, ez A ereduan, ez B ereduan eta ez B ereduan, ez D ereduan. Baina bereziki A ereduan. B eta D, osea, eragina izan ezake, ordu batzuatuko aurrera, baina oso txiki izan ezakena. Eta euskararekin zer ikusten da? Ba, euskararekin baduela harreman zuzen bat A ereduan, eta ezen beste B eta D ereduetan gutxieneko orduko puru batetik gora. Osa, badago, euskaraz emandako orduko purua determinantea ordu batzuk arte, baina hortik, kopuru batetik gora, netu iruro gehi, netu horretan marra, hortik gora, ja, ez da, hobekuntza, ez da marra, ez dira, hemen goraka dan bezala, hemen ez dira goraka. Hemen hasieran gorak izan ditzko, baina gero, ja, ordurik altuenetan, ez da horra. LH antzeko gozat ikusten bat. Beste elementu bat, egitako horiekin zer ikusi zuzen daukana, geruzena, asko lehen ekatu da, zelur horra garrantzun eman diot, ereduen bilakaerari. Oso gauza jakina da, lehen erakutsi du diapositibatan, D eredua nabarmen galintzen nahi dela, gaur egun duke borotanko berak datu berriago eman ditu gurea baino. Hemen, egolazioan da oso krezpano, A eredua uneko bost eta bost publikoan eta ikunpekoan uneko amaz izan zala gutxe gura bera. Eta hemen daude, urterik urte egolazio diapositikoetan, bat ere etxerako, zeinele etxerako, ba, lortutako euskaraz maila-zmailako zailkapenak. Ba, behatzian, marramaika, amairu, amagoz, eta hau da, hasieran mailan daudenak, bitarteko mailan daudenak, eta goiko mailan daudenak. Ba, zer hemen ikusten da da? Ba, bai, dudari gabe, gauza jakina da, gehien, D ereduko emaitzak euskara ikuspegitik hobeak dira, B ereduaren baino, eta B erenak A ereduaren baino, konformei bakiu. Badakiu bere, itunpekoen emaitzak hobeak dira publikoenak baino, baina, asko epatzen da, ba, A eredua izteko beharra eta noizateko emaitzak aldatzaren beharra, D ereduan eta B ereduan emaitzak asko zubea direlakoan, baina kontuan hartu behar da, eta hemen dut gazuen, D ereduan, bai DBH-en, bai LH-en, bai sare publikoan eta bai itunpekoan, hasiera mailan diren ikasleak ehuneko 20 edo 20 baino gehiago direla urterik urte. Eta hau ez da aurtengo emaitza bat. Hori da, 9-an, 10-an, 11-an, 12-an, DBH-en eta LH-en. Beraz,
bueno, ba, elaizasun egitasunak egiten direnean, ba, nik uste elementu guzti hauek oso kontuan hartzeko izan diatekela, bai, zenbateraino, euskaraz irakurtzeko gaitasuna, zenbateraino dagoen sendo errotua, beste hizkuntzetan sartzerakoan, bai, eredu okitzean, zeintzu gai, zenbat orduz, eta zeintzu gai diren, zein hizkuntzatan ematen direnak, eta bai, bereziki, ingelesa sartzeko momentua, zein den edo ikustena. Duela mo uste egun, zera, donosia izan zian jardunaldietan, aipatzen den katalan ez dauden izketan, eta uste eta aipatzen zuten beste beste, hau ez ezken hau inbatanik, bai, han aipatu zuten elektroroma, impulsoa, lektura eta zentro, eta ze politika jarretzen duten, eta zein momentutan erabiltzen duten ingelesa sartzea, zein egoera sozio-linguistikotan, zein ikasen ez dezaguarrien arabera, eta bakaz. Baina, bueno, ni ustetan hipotesi bezala, gero itziarra seguro, esango dugu honi buruz, asko zelio, eta nimen izpide hobiakin. Azter gai nagusi bat izan beharko ditzatekela, zein den, edo noiz dagoen hizkuntza sendo horratu da, errotu abarkatu, beste hizkuntzak sartzen azteko, zein edukiekin, zein estrategiarekin, eta bat, nire horrek, brotan, bueno. ILEK programa horren gainean itzuten behiztaten nagusi bat zen, irurteko programa zala irakurketa sendotzea, eta lehenengo urtean ondo hartu benean, lehenengo urteko helburua zen irakurtzaletasuna sustatzea, bigarrenean irakurtzen ikastea, irakurtzen jakitea, ondo irakurtzea zer nahi egitea, eta hirugarrena beste edukiak, beste edukiez jabetzeko irakurtzea zer den, eta hori plantatzeko estrategia horrela plantatzen, nik ez da ikustu bizi zen, eta nene, esan goi gu itziarrek zer den, nene. Ez da esaten hori behar denik olakori, baizik eta esaten, plantatu ditugu lehen gozak. Bueno, eta 5 minutu batzen dira, baina 5 minutu bi gozak. A ber, hemen dago, hau da, alegin bat, esan dugu, zeintzu dian gainitzen dutenak. Lehen, gorria dira, iruzkuntzetan edura betetzen dutenak, urdinak izkuntzetan, eta berdeak batean, oi, bakarrean, eta moreak bakar batean ediz. Bueno, hemen dago esatea dago, DBH-ko batu da, baina hemen, nagusik edo, diaguzko ekarriet, honetan zentratzeko. Bikaintasuna zitzen dugu eta berriro, bai, eta bikaintasuna hartuko abenu, konbentzio moduan bikaintasuna dela maila aurreratuan dagoen ikaslea, bai, bikainena, ikasle bikainena dela maila aurreratuan daudenak. Hemen, badago abin bat egusteko, nolako emaitza dira, zeintzu dira, ba, euskera maila aurreratu dutenak, gaztelanean maila aurreratu dutenak, eta ingelesean ere maila aurreratu dutenak. Eta lehen esan dut dugu, helburua betetzen dela jarretako, legedia jarretako dugu, alegia, asira maila genditzen duela, hemen, pasotzen dena da, ez bakarra genditzen hori, eta genditza ere, zen badira maila aurreratu daukatenak euskaran gaztean eta ingelesean. Bueno, ba, orduan hauek, dira uneko bederatzi. Bueno, uneko bederatzi, edo DDH-en izan zen uneko bederatzi, eta guen da 8,9, amaikean da mozten, eta LH-en, zan uneko amaika koma sortzi, zorionez DDH-en baino gehiago, eta guen da uneko amar. Bueno, hori esateko bakarri plantatu dut. Beste apunte bat, da da, gutzu hauei, hemen kategoria hauei, hemen da azken zinean ikusten dara da, hizkuntza bakoitzan zer gaitasun daukan, ez? Hau da euskaraz bi, alegia erdiko maila, gaztelaniaz erdiko maila, ingelesez erdiko maila, horrela pirakurruz ezan luke grafikonek, nes hartuko hori. Baina, horiek zer dira hizkuntza erabilera nik uspegitik, nola definituko dituztez? Eta hori, arrugaren jarretun bat zordean, sozio-linguistika plasterra dago, de hecho, hori ditatxustan nahi dutenak, ba, izei eta departamentoak din batera, eta orduan, alegin bat egin da, ba, kategorio horiek izenak edo jartzeko, ez? Eta ikusteko gero, tipologia bat egiteko, eta tipologia hori gero ustiatzeko beste ematalde gaitekin, ez? Orduan egin da, zazpi kategoriako tipologia bat, euskal lebitunak, hoi da, euskara eta gaztelania helen kompetentzia erlatibua kontuan izanik, bai? Nolako zelkapena egin golitzatekin. Gero gurutzatzeko hori, ba, lehen izkuntzaekin, ikusteko irabazten egin, galtzen egin, gune sozio-linguistikoekin, ia nun gertatzen egin fenomeno hauek, jatorriarekin, generarekin, hainbat aldagaiekin ikusteko ez. Orduan hemen egindan zelkapen horretan, bueno, badago euskal lebitunak, lebitun horrekatu goi mailakoak, lebitun horrekatu goi mailakoak, lagur esateko hemen, da, izkuntza gaitasun erlatiboa, euskaraz eta gaztelaniaren kompetentzia erlatiboa kontuan izan egin dago tipologiak. Eta hori gurutzatzen bat ima dugu, etxeko izkuntzarekin, edo, hobeto esan, lehen izkuntzarekin, ikasleak nolako izkuntza zeukan lehenengo irurtetan, zein izan zen bere lehenengo izkuntza lehenengo irurtetan, gurutzatzen dugu gaur egun gotaukan gaitasunarekin, hor posibela ikustea, euskara ari da irabazten, alabaltzen. Zatik, hemen irakurtzen ari da, ikusten dugu badiru dira maikatik amagostea, jetxe egin dala, badiru euskara atzea atartzea dizuala. Euskara ez dizua atzera, euskara oso aurrera dizua, eta gurutzatzen dugu, etxeko izkuntza eta izkuntza gaitasuna ikusten da,
askoz handiago direla euskaren irabaziak, alegia etxeko hizkuntza gaztelania izanik euskeraz erdi maila erdi goikoan edo goikoan edo maila horratuan egiteko gai direnak dira esateko guzti hauek, bai, hauek guztiak. Hoi dira, askoz gehiago euskara etxeko hizkuntza edo lehen hizkuntza euskara izanik gaur egun euskeraz ondo egiten ez dutenak, baina konkretuan zera euskeraz hasiera mailan daudenak baina, bai? Orduan, hemen honekin posible litzateke, zaztako gaztirik, ni uste tiru lagun jertu izango da, ba, orduan, ez dako gaztirik, ba, hori ikusteko, baina honekin, idea izango ditzake, aldagai hori tipologia hori hartu, eta gurtzatu ditekela, hainbat aldeekin, besteak beste, jatorrizko hizkuntzarekin, eta ikusi, ia, jatorrian euskeraz dukan, eta gaur egun, gaidan euskeraz maila jasoan iteko, maila operatuan, jasoan, gure azterretan bat duten maila hori, erdiko maila egitekoa, erdigoikoan, erdibekoan, jala, maila hasiera mailan. Eta horren arabe esan, euskarari irabazten nahi dan, oparatzen nahi dan, euskara eusten nahi dan, mantentzen nahi dan, euskara galtzen nahi dan, eta zenbateraino, edota lehen hizkuntza gaztelania ala beste erdararen bat izanik, euskaraz bat ere ez duen ikasi alegia zegoenean dago, edo hobetzen ari da, edo eta hobetzen nahi da gehiago gutxegoen, omen daude DBH-ko eta LH-ko datuak eta egitea. Azken horreko datu da, erabilera dena. Zer hau dena, azken finean da, erabilera legedian, erabilera sortzea izango ditzaken dugu. Bueno, ba hemen ikusi dena, tipologi horrek posible egiten du baita ere, ba, gurutzatzea euskara erabilera ekin. Eta horren gurutzatu dugu, arru ere, aldagai erekin. Eta arruen nirtzen dena, nolakoa da, erabilera irakaslearekin gela barruan gelazkanpo, ikaslearekin gela barruan gelazkanpo, eta hoietanak, lau aldagai horiek, modu baztatu batean eginda, egiten da, adierazle sintetikoa, erabilerako, adierazle sintetikoa. Eta adierazle sintetiko horrek ematen du, ba, etxetik euskara lehen hizkuntza daukatenak, daukatenetan, ba, euskara segitu ontela laua da, osea, bata da gaztelaniaz beti, bia gaztelaniaz euskaraz baino gehiago, hirua bietan antzera, laua da euskaraz gaztelaniaz baino gehiago, eta bosta da beti euskaraz. Bueno, ba, hemen agertzen dena, etxeko hizkuntza euskara izani, erabilera lau esparroietan nagusi da euskararen erabilera. Bai? Gaztelaniaz baino gehiago egiten dela, lau esparroien bataz besteko aztatuan, ponderatuan. Eta badaukal hor, hizkuntza gaitasunan lortzen den, alegia, maila aurreratuan egotea, erdi goikoan egotea, erdi bekoan edo bekoan egotea, badaukalaren egin baina oso txikia. Osa, determinantea dela etxeko hizkuntza. Eta handiz, etxeko hizkuntza gaztelania dutenen artean, hor bai dela determinantea nolako maila daukaten. Edo esan kontua da, segun zenbat ikasle, dauden, multzo batean erazten, erabilea izango bateko besteko. Bueno, hemen badago irakaslekin hau beste izago zen, irakaslekin gela nolakoan erabilea, zorionez DBH-en eta LH-en lehen hizkuntza euskara daukaten entzat oso altua da, ia beti euskarazkoa, baina euskara ez daukaten entzat ez da nartua, nahiz eta, zera, eta bon hor, nitua zenez, hor guztiak zera, gero badaude, gelaz gelako komentariak eta baina, agian, batez ere, erabilera atuak mandizki gure ikastetxe ikastetzen sostenean, 2008-2008 eta mausteko euskara erabilerako, ekoatu ditugun datuek ikastetzen txostenean sartu ditu gorten, eta orduan hor dago zer sartzen da, horre gaina izinteke, eta gelazgelako diferentziak egon badaudela, eta hori da zelurak esan duna. Orduan, zelurak esan duna. Orduan, labur bilduz. Ondorioak izan horiak ere. Lehen izkuntza euskara duten ikasne, erdaraz baino gehiago ditu dutela euskaraz. Duten euskara maila, dutela ere. Bestea, lehen izkuntza euskara ez dutenen ikasne artean, euskaraz gaitasunik altuena dutenek direla, o dutena direla gehien erantzautena. Beste bat da, lehen hizkuntza eta hizkuntza gaitasunak bideratzen da dugu, euskararen irabaziak asko zondiagoak dela euskararen galderak baino. Baina, deigarria dela, hala ere, gaur egun oraindik orain, euskara lehen hizkuntza izanik, zenbat eta zenbat ikasle diren gaitasun maila aurrera hartu ez daukatena. Osa, beheko maila, osa, galera izango litzatena. Jarraitzen duela gaur egun, bai eratzen, bai eratzen. Lehen hizkuntza erdela izanik euskaraz hasiera maila baino gainditzen dutenak nagusi dira, jarretako helburua betetzen dituzten ikaslea, 10-19 dira gaztelaniaz, 10-18 ingelesez, 10-6 euskeraz, lehen hezkuntzan 7. Gero, 10-1 batek baino ez du lortzen maila aurreratua euskeraz, gaztelaniaz eta ingelesez hiru hizkuntzatan batera. Deretan ere, 20-20 gora dira euskeraz hasiera maila gainditzen zutenak. Ingelesaren maitzetan eragin zuzenak dute orduek, orduek ingelesa, ingelesez irakusteko. Gaztelaniakoan ez eta euskarazkoan han bai eta beta den ordu batzotik gora ez. Eleizasun egitasun duten ikasetxen emaitzak hobea dira ingelesean, euskarean eta gaztelanean, hiru hizkuntzan legia.
Euskaraz onbideko frogetasuna ezinbesteko da beste kompetentzietan ere, emaitza honak izateko, baina hori bakarrik ez da nahikoa, dena hori da gehien harrakatzak edalkogun ataletako bat, eta bueno, esatiz, horrako azterretak piztoan jagoen duten. Eta azkenik, izek maila bereko hainbat ikastetxetan, hainbat ikastetan, alte ondia erratzen direla, gela gozoti bestera, eta ez euskara makarrik eta bostean ingelesan matematiketan, eta zientzietan ere, eta hor dut hor, behiratu garko gunuke, zer esplikadezaken ikastetxe baten maila mikro horretan, ba, nolako eragin hau duten ikastetxean estrategia diferente, hori horrela gertatzen, beste esatako ikusio hori.